adierazpen batzu, balorazio bat, atzo Sestaoko alkateak egindako adierazpenen inguruan, eta hor egon daitekeen ustezko prebarikazio kasuaren inguruan da, gertatu den guztiaren aritik. Atzoko lehen balorazioaren ostean, itxaroten ere geratu ginen, ba, jakiteko Josu Bergararen alderdiak, kasu honetan EAJak, ba, zer esaten zuen, da, ze erantzunkizun politikoz jokatuko zuen. Ikusi duguna da EAJak Sestaoko alkateari babesa eman diola, ikusten dugu gertatzen dena, gertatzen dela ere boterea ez dutela galdu nahi, inun ere ez, eta inolaz ere ez, eta kasu honetan Josu Bergarak berak esandakoak larriak izanik ere, oraindik ere larriagoa eta kezkagarriagoa iruditzen zaigu horren azpian eskutatzen den diskurtso xenofoboa, pentsamentu xenofoboa eta ekintza bera, hau da, erroldatzeko eskubidea, eskubide zibil unibertsala da, eta hor diskriminazio kasu bat egon daiteke, eta salatu eginda oso larria iruditzen zaigu, eta horri babesa ematea ez dugu ulertzen, eta ez zaigu onargarria iruditzen. Beste alde batetik eta Bizkaiko ikuspegitik, EAJak gobernatzen du Bizkaia. Bizkaian dugu langabezia tasarik altuena, pobrezia tasarik altuena, eta aldiz, iruzur fiskal mailarik altuena ere bai, eta altitude horiek guztiak Sestaon ispilurik gordinena dute. Ikusi dugu EAJaren ereduak, gauzak egiteko moduak, ekarri gaituela ona batetik, baina ez duela soluziorik aportatzen horri guztiari buelta emateko. Eta orain berriz ikusten duguna da, pauso bat aruntzago eman, eta gainera diskurso eta jarrera ultra eskuindarrekin agertzen dela PNV-ko kargu publiko bat, PP-ren estiloan edo Le Pen-en estiloan, ez da? Oso kezkagarria da gure ustez, populismoa martxan jartzea eta populismoaren besoetan erortzea, benetako soluzio sozialak martxan jarri ordez. Eta bueno, bukatzeko soilik eskari bat, EAJari alderdi bezala, kasu honeri buruz argi hitz egin dezala, neurriak hartu ditzala, ze iruditzen zaigu Josu Bergarak atzo egindako rektifikazioa ez dela nahikoa.